Xume izeneko aulki hau sortu eta ekoitzi dute Lapurdin, Iratzoki eta Lizaso diseinatzaileen eta alki kooperatibaren elkarlanari esker. Tradizioa eta berrikuntza uztartzen dituen aulkia, aritza eta botila bertziklatuekin sortzen den PET polietilenoa uztartzen ditu. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ekainean izango ditugun Europako hauteskundeak eta bihar bertan hemen Baionan aurkeztuko den Lenemi Nime Gozego filma ere izango ditugu aipagai, hain justu Rett sindromea ikertze duten elkarteak diruz laguntzea xede duen filma. Ongi etorri! Europako hauteskundeak heldu den ekainean izango dira eta Euskal Herriko alderdiak haien estrategiak finkatzen ari dira. Ipar Euskal Herrian EAJak soilik aurkeztuko ditu hautagaiak. Ekologia positibo eta lurraldeak zerrendan 3 euskaldun agertuko dira. 9. postuan izango da Jan Telletxea Urruñarra, EAJaren idazkaria iparraldean. Depuis 18 mois, nous travaillons avec des partis régionalistes pour Duela urte eta erditik 3 ardatzeko taldea osatu dute bere hitzetan. Alderdi erregionalistak, Europa indartsu baten alde egiten duten Bretoi, Occitandar, Alsaziar edota euskaldunak, alderdi ekologista independenteak, ekologia positiboaren eta aterabide realisten aldekoak, eta herri mugimenduak, politikaren eta hiritarren arteko distantzia laburtzeko asmoa dutena. C'est important de réduire cette distance. Euskal Herriaren egunerokoan Europak duen garrantzia azpimarratzen dute eta erakundean bertan lurraldeetatik eragiteko beharra. On se rend compte que si on veut une Europe plus forte, il va falloir qu'elle s'adapte un petit peu à des grands défis. Europa indartsu bat nahi izatekotan dioenez, erronka klimatiko, demokratiko eta migratorioetara moldatu behar da erakundea eta lurraldetatik aterabideak eskaini. Datozen hauteskundeetan lurraldeen ahotsa izan nahi dute, eta hori defenda dezaketen euskaldun bakarrak direla deritzote. Nous serons la seule liste à pouvoir porter cette voix des territoires. Hurbileko kanpaina bat iragarri dute jeltzaleek, bada justu kontrako erabaki du EH Baik. EH Baiko kidegoari galdetu zaio ea zein jarrera hartu behar genuen, eta gehiengoak erabaki du EH Baik ez duela parte hartu behar aktiboki Europako bost hauetan, eta lehentasuna izan behar dela nolabait zentratzea Ipar Euskal Herrian ditugun egiteko eta erronka politiko ugari horietan. Naiz eta eskualde eta herri solidarien federazioaren parte izan EH Bai, aurten ez dute haiekin batera joateko inora aurkeztuko. Europak beste norabide bat hartu behar duela uste dute. Hala ere, azpimarratzen dugu, uste dugula, hauteskunde hauek direla ego zein ipar Euskal Herriaren 7 lurraldeetan herritarrak bozkatzera deituak dauden egun komun bakarra nolabait, eta hala ere borondatea dugu EH Bildurekin elkarlanean aritzeko nolabait egun hori izan dadin egun bat zeinetan aldarrikatuko dugun Euskal Herriaren beraren buruia betza eta Euskal Herriaren existentzia Europan. Ekainaren 9an egina da hitzordua hauteslekuetan. Europako 27 estatuetako herritarrek 720 diputatu hautatuko dituzte orotara. Datozen 5 urteetarako. Tradizioa eta berritasuna, aritza eta plastikoa, uztartzen dituen Xume izeneko aulki hau sortu eta ekoitzi dute Lapurdin, Iratzoki eta Lizaso diseinatzaileen eta alki kooperatibaren elkarlanaren eskutik. Xume Ander Lizasorekin egin dugu elkarrekin, proiektu hori alkirentzat egin dugu, idei bat aspaldi buruan ginuena. Kadira tradizional bat berreinterpretatu edo freskatu. Alde batetik keinu bat da kadira tradizionala hori, denek ezautu izan ditugun askotan gazteluetan edo estruktura egurrezkoa eta larrua, tenkatzen zena ora eta hitzatu ere. Hemen berrinterpretazio bat da eta hor sartu dugu material berritzaile bat, PET deitzen dena. Eta material hori sortzen da plastikozko botilak errekuperatuz. Plastikozko botilak birziklatuz sortzen den polietilenoa, baina itxura zein ukimenean plastikoaz dugun ohiko iruditeria eta aurreiritzetatik urruntzen dena. Zuntzak dira elkarri lotuak, eta gero berotuak molde batean, baina egia duzu biziki goxoa da. Iduri du filtro edo moketa goxo bat, kasik artilea baliz bezala. Gainera erabiltzeko erresa, zikintzen alda, beti garbitzen alduzu gurarekin, erresa da. Material honen interesa nire ustez hortan datza, nolabait
hotza eta pixkat plastikoarekin ditugun prejuizio guzti horiek hautsi, eta nola ikumenera hain atsegina den emaitza bat lortzea. Azkenean filtrotik gerturatzen den material bada, eta goxoa egiten da, eta begira ere nahiko atsegina. Eta berrikuntza guztiek bezala, honek guztiak badu bere erronka. Zailtasuna izan da, alde batetik moldeo lan bat dago, beraz hori beti da erronka handi bat, formetan askatasuna ematen du, baina ondo asmatu bela nora eraman. Gure asmoa zen, ikutzen dugun puntuetan, material honei, forma borobilduak eta goxoak ematea, eta hortarako batak bestea besarkatzen du. Besarkatze horrek eskatzen duena da prezisio handia, azken finean dena oso lotua dago. Formalki sistema oso bat da, euren artean lotuak direnak, gero askatu daitekena, baina asmatu egin behar da, batak besteak nola besarkatzeko. 2 urte inguruko garapenaren ostean, Xume aulkia iazko apirilean aurkeztu zuten Milango azokan, eta harrera ona izan zuen. Alki hori izan da garapen berezi bat, beraz gure egurran dugun jakintzari ekartzea material berri bat ere, PET hori izan da. Bikote hori nahiko originala edo nahiko berria zen ere bai, PET material hori aipatzen da bulegoko munduetan eta deklinazio ezberdinetan, baina alki batentzat baita egurrari lotua, biziki tradizionala, material historikoa ere izanki, ahera nahiko interesgarria izan du bai. Eta gure helburuak dira bai ostalaritza mundua, baita ere partikularen mundura ere sartzea, eta hori bai Euskal Herrian, Frantzian, baita internazional munduan ere bai. Euskal Herritik mundura eta aukera zabalarekin gainera. Egurretan baditugu 10 bat kolore, eta PET material hortan 4 kolore selekzionatu ditugu orain arte. Personalizazioan, hainbeste aukera diren non zure produktua ere sort dezakezu aldi bakoitzean. Eta hau guztia gutxi balitz, honako abantaila hau ere baduena. Aldatzen alda. Eman dezagonzuk 3 urten buruan kolorez aldatu nahi duzula edo zikin duzula edo karkasa aldatzen duzu. Eta karkasa hori itzuli eta birziklatzen da. Aulki sustengagarri eta berritzailea eta eskuratu nahi dutenek eskaera egiten denetik jasotzen denera 6 aste inguru beharko dituzte. L'ennemi public numero 0 filmaren aurre estreinaldia Baionan. Film batean, inoiz erabiligabeko finantza ereduarekin, osasun arloko ikerketara bideratutako pelikula, alegia, sarrera bakoitzaren erdia ikerketarako bideratuko da eta aktore eta teknikariak bolondresak izan dira. Le film qu'on va récolter va aller à la recherche médicale, ça oui. Asmo honeko pelikula bat da, dio, elkartasun handiko proiektua da, giza abentura ikaragarria. Qui viennent voir le film au cinéma pour avoir de l'argent ensuite pour la recherche médicale, voilà. Lortutako dirua Rett sindromearen elkartearentzat izanen da. Zuzendariaren alabak duen gaixotasuna Frantzian emakumezkoetan elbarritasun intelektual larriena eragiten duen gaixotasuna hain zuzen, baina aldi berean erabat ez ezaguna. Ulertezina zuzendariaren hitzetan. Horregatik, karitatezko helburua du, baina ez da gaixotasunari buruzko pelikula inondik inora. Komedia klasiko bat da. Eta alik eta diru gehien osasun arloko ikerketara bideratzeko xedez, grabaketa ere oso azkarra izan da. 10 egunetan dena filmatzea lortu baitzuten, Amalrik Gerarden zuzendaritzapean. Kamara imertsiboan filmatutako lehen pelikula ere bada. Au spectateur de se rapprocher des scènes, d'être vraiment presque dans le film. Ematen du filmaren barruan zaudela bitartekaririk gabe. Teknikariak joan egiten dira ekintza hasi eta bukatzen den arte, eta beraz, aktorek ez dute lehen publiko hori teknikariena, ikuslearentzat zuzenean antzezten ari dira, eta hori nabaritzen da zinemaretoan. Le technicien, voilà, il joue directement pour le spectateur. Et ça, c'est quelque chose qui se ressent quand on est dans la salle. Eta aktorein artean euskaldunak ere bai, Jean Etxegarai Baionako auzapez atartean. Pour moi de porter la réplique à un jeune avocat, enfin quelqu'un qui veut se lancer dans la profession et qui sait pas très bien. Abokatu gazte xelebre baten papera egiten dut. Ez da film batean parte hartu duen lehenaldia, baina bai, horrelako proiektu batean. Euskara ere presente Jon Maia bertsolariaren eskutik. Sommes des militants. Enfin, en tout cas, Jon Maia en a fait sa profession. Militante bada, bere lanbideaz gain, bere bizian ere artista osoa da. Horretarako bizi da. Duintasuna, elkartasuna, independentzia, eskuzabaltasuna eta horrelako balioak defendatzeko. La dignité, la solidarité, l'indépendance, la générosité.
Labekaizpen musika edota Euskal Orkestra Sinfonikoa. Hainbat festivaletatik pasa eta sariak eskuratu eta gero ostiralean Baionan estreinatuko da.